Aitortu behar dut, baita ere, emakumea naizen aldetik, poz handiz hartzen dudala jai hauetan emakumeok izango dugun presentzia. Zergatik? Alkatetza lehenengo aldiz emakume baten esku dagoelako. Baita ere, kartel lehiaketako partaiderik izan gehienak emakumeak izan direlako eta lehiaketako irabazlea emakumea ere dalako. Libe Bimentza gaur gurekin ezin dana egon, baina zorionak benetan kartel ikusten dozuen moduan kartel bikaina egin. Eta emakumeon presentzia ere importantea izango da moduan aurten txupinerak arduradunak Elorrizoko futbol taldeko neskak izango direlako. Esan dut arrazoia, liga erabazi dutelako eta udalak eurek egindako lana saritu eta aintzat hartu nahi duelako. Elorrizok aurrera egiteko guztiok behar gaituelako eta jaizetan bai, holan izan behar da. Ziur naiz, jaizak, baketsuak eta zoriontsuak izango direla guztiontzako. Orduan ikusten duzu ere, hainbat esparrurentzat, hainbat persona motarentzat ekitaldi ugari izango da. Laburtuz, esan behar dugu aurrekontua izango dela 175.000 euroko aurrekontua izango dutela jai hauek.